Paul Urquijo, Gasteiztarra, 51 urtekoa. Pelikula batzuk, kortok egiten hasia, Jugando con la muerte, 2011an, 2015 Nahara eta El Bosque Negro. 17an ja hasizea pelikulak egiten, Errementari, 2020an Dardar, 2022an Irati, eta orain Gaua. Zana diet, arrakasta izan duten titulok, pelikulak. Geniazu, guionista eta zuzendari. Bai. Beste gauza bat ikusi dut, baita, genia pila bat enfogatu zela euskal mitologin, baita. Así que, hartu hitza, esplikatu ze ikusiko duten, eta, pixka bat esan duten hau zergatik, mitologin sartutako gauzak, eta no sege, eta, venga, zurea da hitza. Lehenik eta behin eskerrik asko etortzagatik, bihotzez. Niretzako importanteena da beti zuen aurpegiak ikusteaz, azkenean gu historia kontatzaileak gara eta ikusleak behar ditugu. Ikusleak ez badaude, pelikulak ez dauka zentzurik, beraz, mila esker benetan gozada bat da zuek hemen ikustea. Eta komentatzen zenuna, arrakastatxoak edo, 20 urte daramatzat ja hasi nintzenetik laburmetraiak egiten, eta 3 luzemetrai dauzkat, Errementari, Irati, eta... Eta 51 urte dituzu, así que oso gazte hasi zinean. 18 urteekin. Lehenengo fakultatean hartu eukin nuen lehenengo aldiz kamera, lehenago mobilak eta zukaten kamerarik, eta nik eneukan etzean, eta fakultatean arte derrak ikasten, batean, kamera, eta zinitzen historiak egiten, txikitatik izan naiz marrazkilari eta fantasia zale, eta mitologia zale, eta gehien gustatzen zitzaidana gainera zen euskal mitologia. Nik uste Euskal Herrian denak gara parte batean edo euskal mitologiaren zale, ez? Batzuk ez gehiagi fantasiarenak, baina euskal mitologia ze gurea da, eta gure mundua, gure natura eta barrekin dago lotuta era batean, ez? Eta, nik txiki-txikitatik, gurasoak eramaten ninduten mendira, eta kontatzen zizkidaten kobazolotan Mariza egoela, eta basoan basa jauna biziztela, eta lamiak erreketan eta gauean, ez? Ja pixkat helduago lotan geratzen ginenean mendian, ezakiten 2 urtekin edo, hor gauekoren erreinuan sartzen ginen, ez? Gaueko da, gauaren jainkoa. Bere erreinu horretan, ez? Berak forma asko dauzka, bera da iuntasuna, basoaren sakontasuna, bera da otsoa, bera da haizea, ez? Bera da hotza, eriotza, ez? Gauan aurkitu ezagegun hori. Eta bere erreinuan bizi dira espiritu, monstro eta sorginak, ez? Gure mitologian hainbeste daudenak, eta niri txikitatik beti izugarri gustatu zaizkidanak, ez? Kontatzen zikuten beldurrezko historia horiek. Mateo Txistu, Inguma, ez? Sorginak eta kelarreak eta mundu hori guztia. Eta Errementarin egin nuen, nire txikitako ipuin maiteenari omenaldi bat, zera Patxe Errementaria, ipuin bat deponioekin, Errementari gaizto hori eta bar, pixka sokarroiagoa, karikaturezkoagoa, baina erabatean mitologia kristauan oinarritua, ze infernoari buruz hitz egiten du. Eta gero egin nuen Irati, eginik euskal mitologiako, Mari, Basa Jauna eta Blakoei, Horreaga, Euskal Herriari, Euskal Naturari eta Amalurrari eginiko amodio kanta epiko bat, ez? Erabatean. Eta beti egin nahi izan dut gauari, ez? Gauari omenaldi bat. Gauekoren erreinu horretan bizi diren izaki eta historia beldurgarri horiei omenaldi bat. Eta, horien ezagunenetarikoa dira sorginak, ez? Egaka joaten diren horiek akelarretara. Eta bertan topatzen dira kerbeltzarekin, eta berarekin dituten txortan, egiten dute aurren aragia jan,
olako gauza horribleak egiten dituzte, historia horietan egatu zegoen imaginario horretan, baina imaginario zital horren erantzuleak izan ziren inkisidoreak. Akigu ja historia, nola izan zen, nola inkisidorea zanpatu egin zuten, bai Euskal Herria, bai zonalde asko, interes politiko eta ekonomikoengatik bakarrik. Hor ez zegoen federik ez ezer. Hor hartu zuten aitzaki hori, esanez mendietan sekta satanikoak zaudela, eta izugarrikeri guzti horiek egiten zituztela, baina hori ez zuten egiten. Segurazki, erango zuten, egingo zituzen bere gausikak, ez? Eta igual bat zegoen vestigio pagano bat, naturari egiten zioten errituala, nordaki, jarraitu ditu egiten, ez dakit, San Juanen eta olakoetan, badauka bere vestigio naturala hor, ez? Badauzkagu gure egiturak. Eta segurazki egongo ziren herbolerak, eta, sorginak, ez? Aspekto honean. Baina, etorri ziren inkisidoreak, eta sortu zuten imaginario brutal, ilun, zital hori, eta baina era batean oso hiltzatu da geratu dela ere gure ikonografia, gure kulturan. Baina, nik uste, hemen gauden denok, sorginan pentsatzen dugunean, ez da pertsonaia negatibo bat, era batean, ez? Ze nik uste, ja, 20. mendeko bigarren erdialdetik aurrera, sorginanen bersignifikazio bat egon da. Osea, historia jakin da nondik datozen irudi horiek. Bai pertsonaia historikoek, bai inkluso fantasian sortu ziren pertsonaia gaizto horiek, bersignifikazio bat eduki dute. Eta joan gara, batean, sorginaren figurak hartu du, tonu enpoderatu bat, poteraren kontra altzatzen den hori, ezberdina, naturarekin lotura daukana, ez? Bestetasunaren eta otredarearen figura, izango baliz moduan, eta inkluso feminismoak bere egin du pertsonaia indartsu femenino figura bat moduan, ez? Orduan nik egin duena izan da, hartu tradizio hori, nik uste denok parte, horren parte garela, eta gure ikan, akelarren imaginario guzti hori harturik, iluntasuna sarkaturik, askatasunari eginiko omenaldi bat, ez? Askatasun guztiei. Era batean, gizarteak markatzen digu halako bide zuzena, argiarena, ez? Ez zintzera bidetik atera eta etxera heltzeko kontuz, txanagorritxu etxera aldua da, bidetik ateratzen bazara, otxoak jango zaitu, era batean, ez? Eta argiaren bide horretatik, izan margara zintzoak, izan margara ederrak, izan margara normatiboak, izan margara, markatzen diguten hori. Baina batzutan ez gaude gustora jaunaren argiaren bide zuzen horretan. Ugal batzutan egiago dugu okertu, iluntasunean, basoaren iluntasunean murgildu, eta batean, iluntasun horretan aurre iritziak sorturiko munstru beldur gauza ezberdin guzti horien artean, edo hori zeharkatuz, deskubritu argiaren argipean dena garela ezberdina, dena garela ederrak, eta horrek egiten duela mundua eder ere, ez? Eta dena gara baliogarriak eta ederrak, ez? Pelega pixkat horreri buruz doa, gauaren izaki ilun eta der hoiei eginiko, eta izaki ezberdin hoiei eginiko omenaldi bat, ez? Eta, horretaz aparte, hori da ikusiko duzuena, spoileran dirik egin gabe, zehatzen. Eta, hau izan da, 5 aste terditan rodatutako filme bat. Nun? Epeitu, badakizue, berez, pelikula, ez dakizue, baina badirela pelikulak beti fikzio bat, leku batean gertatzen direnak edo leku batzuetan, baina gero egitan lokalizazio ezberdinetan grabatzen da Frankenstein bat izango balitz moduan, ez? Kasu honetan gaude 17. mendean, eta gure protagonista, Katxalin, da 17. mendeko baserri batean bizten neska bat. Eta ihes egiten du bere baserritik.
Orduan, hori sortzeko, sonalde hori sortzeko, egin ditu, bueno, erabili dugu, adibidez, hemen ondoan dagoen Igartu Beitiko baserria. Vale, bi baserria agertzen dira pelikulan, beste baserria dago Orozkon, Bizkaian. Pelikulan agertzen dira, agertzen da baso bat, iluna, hori Artikutzan dago grabatuta, eta beste bat, Argitan, egunan grauturiko baso bat, hori dago Araban Legution, Albertiako mendian, hor, ustondoan. Gero pelikulan agertzen da, garbitoki bat, non 3 emakume dauden, Katxalin 3 emakume hauekin aurkituko da, ikusi ezagutuko dituzue. Garbitoki hori dago Araban Letonan. Gero, agertzen da eliza bat, elizaren barrukaldea dago grabatuta Araban Oroko monastegian, Murgiak ondoan. Eta kanpoaldea dago Elorrioko nekropolian, Argineta deitzen den nekropoli oso eder batean, rodatuta. Baina pelikulak berez dauzka, 190 edo dago grabatuta lokalizazio errealetan. Nire beti gustatzen zait joatea lokalizazio errealetara, ze ematen diot pelikulari halako testura erreala uki dezakezuna, ez, oso errealista. Baina batzutan ezin da dena errealitatea grabatu, karo, imaginatu joan gara ekipo bat, mendira, beti eramatitut gainera ekipoak oso lokalizazio komplexoetara, ez bada kobazulo batetara, mendira gauean basoan, eta badago pelikulan sekuentzia oso potente bat, 200 piko figurantekin, dantza bat dagoena, eta denetarik pasatzen da hori, imaginatuko duzu zer sekuentzian, eta ez baduzu imaginatzen ikusiko duzu. Baina hori egiteko, plato handi bat egin genuen. Hor gerta, kamera sekuentzia bat, plano sekuentzia bat dago, kamera fijatzen bazarete ez dauka mosketarik, eta evoluzionatek egiten du planoa, gorputxitzazo bat zeharkatuz, inbokazio bateraino, bat artez, eta hori egiteko egin genuen halako plato bat 170 zuaitzekin, eta hori izan zen nahiko erronka potentea, nik uste pelikularen erronkarik handiena. Eta beste tema interesgarri bat, da, pelikulak daukan euskara, nola dago ambientatua Saretako baiaran, hau da, Zugarramurdi, Urdazubi, bakizu 17. mendean, Logroñoko auzira eraman zituzten bertako jende asko, ez? Pertsonaia hoiei ere eginiko omenaldi bada, eta bertako euskara erabili dugu, Saretako euskara. Baina eramanik 17. mendeko testurara, erabatean. Nokarekin jolas batzuk, eta gero pelikulak dauzka, esaldi, errima, birau, asko. Hauek Barandiaran eta beste batzuk jasotako errimak eta ikusiko dituzue pila bat filmean. Eta filma dago estrukturatuta 4 kapituluotan, ikusiko duzue hasiera batean 4 ipuin direnak, korapiltzen joaten direnak, bata bestearekin, baina gero ipuin bakoitzaren barruan daude ipuin, objektu, elementu pila bat denak ateratak Barandiaranen erregistrotatik eta dago bete-beterik. Gauza asko sartu ditut. Eta galdera bada, gauez grabatzen zuen? Bai. Bai? Ez di efekto gaueko... Ez da Noche Americana deitzen den hori, ez. Gaua denean, gaua da. Bai, ostia. Bai, horretarako foku batzuk eramaten genituen, jarrakiaren argia emulatzeko. Eta badago ere sekuentzia bat, non jarri genituen garabi batzuk, dago momentu bat, non gaua mugitu egiten den. Gauaren iluntasuna, pertsonaia baten atzetik doan, eta efektu hori lortzeko ingenuena jarri foku batzuk eta fokuak itzaltzen joan, egin nola programaturik, eta holako montajeak egin genituen. Baina gauez... Bai, gauez, eta gainera neguan. Bai, gatu genuen urtarrietik martxora. Eta gara, da gaua, llegatzen zara egunez... Gazteizten genia. Artikutzan, esetasun handiarekin. Eta, baina, nola geratzen da polita. Eta gero nire ekipoa, sekulako gudari batzuk, jarraitzen hautela, ni bezala maite dutela kontatu nahi dugun materiala erabatean, ez? Eta denak hor... Bai, ni dauka beste galdera bat.
agertzen die, aktriz bezala, Iñaki Irastorza, Elena Iruretagoiena, Ane Gabarain, ezagunak. Baina ikusi dut, Katxalin neska gazte bada. Eta neska gazte hau da, Junen Hogeiras, Bergararra. Ez dakit norbait egongo dan hemen, Akelarre pelikula ikusizunen aurkezpenea etorri zena, neska hura da. Neska hura da. Akelarren uste lehenengo pelikula egintzula, hemen izan zen, pelikula aurkezten, ikusitzaion materia bazeukela, eta ni behintzet personalki postu naiz asko pelikula hontan bera dagoela ikusteaz. Nola izan da bere aukeratzeko nola ditzaion prozesu, hori da. Eta zer moduz berarekin? Bueno, nik idoi edazten dudan enean, joaten naiz, marrazten, storyboarda, diseinuak eta bar, eta ere... Zeratu, gidoia zuk indezu? Bai, nik idazten dut, beti, bai. Eta ero arte kontzeptualak eta ere egiten dut nik, bai, azkenean, lokura hauek egiteko norbati burratu behar zaizkio, ez? No siempre al mismo. Horrengoz, bai, aterako dira, ez da, ikusi, aterako dira. Idazten duanean gidoia, ilustrazioz aparte egiten duana baita da, noski pertsonaien aurpegietan pentsatu. Zeintzuk izango diren aktoreak, ez? Aktoreak azkenek dira pelikulari eta historiari bizitza ematen diotenak. Eta junengan pentsatu nuen hasieratik. Ikusita, pertsonalki bai, Akelarreko bestuarioa nire atorri joz nire bikoteak egin zuen, baita Gauarena, eta Irati, eta Erroentari, eta Akelarrekoa, eta ezagutu ginen, eta ikusi nuen antzerki pare batean, Akelarre ikusita, Intimida serian ere agertzen da, La Infiltradan ere, bai. Eta, hor ikusten, junen ikusten nuen, Katxalinek zeukan arkorako guztiz proposatzela, ze hasieran ikusiko zuen pertsonai bat oso zanpatua, oso tristea, begirada oso samurrakin, eta isiltasunarekin pila bat transmititzen duena, eta gero, badaukana bere arkua ikusiko duzue, nora joango den. Eta ni ja ikusten nuen hor juneren potentziala, ja ikusten zen sekulako aktoresa. Tankera hartu nion Akelarrekin egon zanen, esan nion. Bueltatuko zea honeak, esan nion, hitzoi esan izkion. Pelikularen niretzako aktoresarik onena, aktorerik onena niretzako. Horren, proposatu nion, egia da pertsonaia gogorra latza dela, Akelarrekoa ikusiko duzu, jasate dituen putada guztiengatik. Eta fisiko, oso rodaje fisikoa izan zen ere, gainera gauez, pertsonaiak sufritu egiten du pila bat, eta nik ja ikusten nuen june bat zeukala indarra eta grina hori egiteko, eta izan da sekulako gozada, da increíble, da eman du 100-200, kapasa zen, egiten bagenituen bat, 2-3 toma guztietan malkoa botatzen, da pasada bat, da magia egiten du junek, eta ikusi gauzue, eta izugarria berezan. Eta gero beste pertsonaietan, pixkat aipatzearen, hori, Ane Gabaran, Elena Irureta, Iñaki Irastorza, gure mitikak, ez? Eta, claro, ni haiekin enien kastinik egin, joan nintzen haien gana, eta zanen, idatzi nien, zanien, nahi duzuek hiru egotean nire pelikulan. Egingo dugu alako bileratxo bat, non egongo zeten zuek hiru eta june, zuzenean, eta pasako izuet eskaleta bat. Eta, simaz, irakurri zuten, elkartu ginen, eta izan zen magikoa. Izan zen, haiek ja badira nahiko sorgintxuak eta oso divertigarria izan zen momentu hori. Eta nik ja kimika ikusten nuen, eta ja argi izan nuen, haiek lau izan barzirela. Eta gero beste pertsonaiak bai, kastina egin genuen, batzuk bai, batzuk ez, baina, niretzako sekulako elenkoa dauka pelikula, eta nago superposik.